Begoña, Lore Oñederra, berak 82 urte ditu, ematen espaldin badu ere, eta bera izan zen, lehen aipatu dizudan guraso ausart horien artean, Elbira Zipitriaren gana, seme-alabak eraman zituenetako bat. 5 seme-alaba izan dituzu, ezta? Eta horitatik zen bat joan ziren Elbiraren gana? Ba, 5. arte, 5. ja hasi ginen, Derrior jarri behar gendula ikastola behar dan bezala. Ja legalizatu da. Ongi da. Zuek nola izan zenuten Elbira Zipitriaren berri? Orduan, jentea abertzalea oso gutxi ginen. Ni beti ibili naiz giro euskaldun nian. Bai. Gaztia ginen nian, gure irteera izaten zan mendira jutea. Eske bestela nun arna sartzen zen nun lasai. Eta inguru horretako jendea zen Elbiraren gana joaten zena. Asko bai. Eta hartutako erabaki horren ondorioz, beldurrik pasaltzen duten inoiz? Bueno, bildurra, ominakin bildurra hori bagenik egun debekatuta zegoela. Orduan, igual batzuetan esaten genion, haizue kontuz, euskeraz hitz egiten baldin badezute, segun zetokitan, esaten bizuen edo, holako zerbait bai, ja goitu ginen gure martxan. Gurasoek erabakitzen zenuten, zuen seme-alabak Elbiraren gana eraman nahi zenituztela, baina berak jartzen zuen azkeneko filtroa, ez? Bai, jukten ginen bildurrakin. Ze esango ete digu, eta nik unitzen aizpakin, ja tokirik izango zuen gure unien zat, eta handikan ez dakizen badenborara, erantzuntzean niri baietz, baina nire aizpari ez. Bara. Eta jakin duzu zergatik? Ez. Bera goku hartzen zuen esaten zuen, eta besteak, danak, isilik. Ez dizut esango bildurra baino, respetua benio. Eta berarekin egoten zineten elkarrizketa horretan, zer galdetzen zizuen berak bai, jakiteko... Ez, konversazio normal bat. Gure familiak eta esautzen zituen. Bai, horitzen bai. Abertzale jendea elkarrekin asko ibiltzen ginean, da gutxi gora bera biztaz esautzen ginean. Hain gutxi ginean, orduan, hain gutxi ginean. Nola deskribatuko zenuke Elbira, bere pertsonalitatea? Oso emakume zintzoa, eta oso xuxena, eta oso amarretarako egon behartzuten ikastolan. Oseatik Elbirak segituan izten zunatia, eta gero txun irikitzen inori. Puntualitatea importantea zan beraren zan. Oso, dana zan importantia. Ikastolan dana zan importantia. Frankismo garaian kokatu behar gara. Kolegiotan erderaz ikasten zan. Iparralden frantsesez, hegoaldean gaztelaniaz. Euskera debekatuta zegoen. Taldeak ez ziren mistoak. Neskak alde batetik eta mutilak beste aldetik. Hezkuntza rigidoa zan. Gustoko altzen duten, holako kolegio batea joatea. Fijo errege bisigodoen zerrenda ikasi beharra daula. Beste aukerarik eduki izan, zer remedio? Hola da, ez zegoen beste remediorik. Baina gure Elbira Zipitriak sortu zuen lehenengo ikastola, orduan bai. Metodo berritzaile, neska eta mutilak alkarrekin, ikasteko beste sistema eta euskeraz. Aukera hobea? Bai? Zalantza gutxi, ez? Bai, denborak hoixe demostratu du.